aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta batean hariko goko bizunei, ainauni eta ere zaitogulako, gorazu, bedikatuazu, gorespen zuri, auspez dagoz eskerrak zuri, jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztiatuna, jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren idoz aitaren seme, zuken zen dezumunduko bekatua erruk, zuken zen dezumunduko bekatua entzun gure dira, aitaren eskuinean jarri zizaudezu erruki jauna, zu bakarrik sartua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin jainako erretan, amen. Egin dezagun otoitz, jainkoan guztidun beti erekoa, haunditu gugan sinismena, esperantza eta maitasuna, eta zure promesak iristeko egizu maita ditzagula zure aginduak, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure bide eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Jeremías profetaren liburutik. Honetan mintzo jauna. Egin oiu pozaren pozez Jakoben gaitik. Egin irritzi hiriburuaren gaitik. Hotsegin, goretsi eta esan. Salbatu du jauna bere herria, Israeleko ondaba. Begira, iparraldetik ekarriko zaituzte, eta lurraren azken mugetatik bilduko. Herri handi bat dator, horien artean badira itsuak eta errena, ahurduna eta ahurpegina. Negarrez joan ziren, pozetan ekarriko ditut, ur handietara eramango ditut, oztoporik egiteko ez duten bide zelaietatik. Aita izango naiz Israelerentzat, eta Efrain izango da nire lehen seme. Jaunak esan,
semea zerrazu, nik zaitut gaur zu sortu, edo beste batean liburu santuak dioen bezala. Apaizera, zu beti erean, Melkisederen sarian. Jaunak esana? Aleluia,
beste lekuotako kultura, hizkuntza, mentalitatea, hango kezkak eta beregantzea. Hoizu da horreko lana bat egitea beste lekuotako jendearekin. Eta haien kulturaz, haien hizkuntzaz, haien gauzetaz aberasten da ere misolariak. Eta bestaldetik, bera joaten da, ez haien baino gehiago dakien norbait bezala erakustera edo ez, baizik eta haiekin konpartitzera berarentzako ezinbestekoa den esperientzia bat. Jesusen berriena salbatzailea dela, jaungoikoak maite gaituela, elkar maitatzea eskatzen dugula, eta ezinbestekoa dugula argitasun hori gure bizitzarako. Hori da, misolariak beste lekuetako jendeekin konpartitu nahi duena, inak horiek egiten ditu misolariak. Pentsatu behar oso misio ezberdinak dela. Toki askotan eta ohituta gaude horretara, ere baino pobreak dira, mundu gehienean, esan genezake, pobreak dira. Gure Europa occidentalean, baino pobreak dira. Ordu, misolari asko izugarrizko lan sozialak burutzen dituzte, toki askotan, ezagutu ditut asko, zure segura askotan ezagutu dituzte misolariek, eta izugarrizko lanak, urik ez dagoenik, kanalizazioak, kulturak, baita ere, sekuleko formazioak jendeak, esatetan, ez dela bakarra janaria ematea, egun baten pertsona horrek jandezan, hori hori dago, momentu saiatzen larrietan, baino baita ere saiatzen dira erakusten, pertsoneko laguntzen, berak ere aurrera saiatzeko mundu eduki dezaten, eta pertsonak gero bere buruaren jabe eta herriak eta izateko modua eduki dezaten. Toki askotan ere esan dugu injustizia sozial handiak dela, eta batzuk izaten direla ikaragarri aberatsak eta gehiago izugarri pobrea. Misolari askok ere hortan justizia sozialaren alde ikaragarrizko lanak egin izan dituzte eta egiten dituzte. Beste leku batzuetan batzuetan ordea, gutxiago baino badaude ere, pentsatu behar dugu, gu baino aberatsagoak izan daitezkeela, esate baterako, Japonek joaten dira misolariak, Japon aberatsa da, han ez dute dutzurik egin behar, ez dira jarrai behar, aberatsagoak direlako. Baino, han saiatzen dira, alde batetik, esate bezala, haien kultura aberatsa horrekin bat egiten,
Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta hobiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko itar guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun gure eskariak. Eta gaurko egun honetan gogoan hartuko ditugu bereziki persegituta dauden misolariak. Zenbait tokitan, misolariek ere persekuzioa jasaten dute. Haien alde eskatuko dugu jangoikoak indarra eman dezaien, haien testimonioak bihotz asko uki ditzan. Eskate zaio jaunari. Sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde, Jesusekin pertsonalki topo egiteko aukera izan dezaten, eskate zaio jaunari. Entzun aita honak ikutzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Senideok, egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Begira jauna ekarri dizkizugun eskaintza hauei, guk zure zerbitzariok egiten degun hau, zuretzat goresgarri izan dadin Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jangoiko guztidun beti ereko horri. Zure semea gure salbatzaile bihantzeraino maite izan baidezu mundua. Pekatuan izan ezik beste guztietan gure antzeko egin dezu zure semearengan maite zenuena gugan ere maitatzeko. Hark zure esaneko izanik eskuratu dizkigu berriro, guk zure esaneko ez izateagatik galdutako ondasunak. Horregatik, guk ere aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santu.
Santu zerabai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen, eta jan guztiok utatik. Hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kamiz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok utatik. Hau nere odolaren kamiza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskartzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta elizkizor guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doaksuarekin, San Jose bere senadarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaintzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hiltza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezala gure aita guztietatik, emai duzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpakatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna,
errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozue bakea elkarri. Jangoikoaren bindotxa, zuzentzen duzun enagoa, Ona ere, jangoikoaren bindotxa, ona munduko bekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maila dituak. Egin dezagun otoiz. Zure sakramentuok jauna egin dezatela gugan beroiek adierazten dutena. Orain irudipean egiten deguna, gero egiaz eta osorik har dezagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ohar bat, asteartean, etzi, hasiera emango diegu katekesiari, aurtengo katekesiari, eta printzipioz intentzio dago bi talde osatzeko. Lau terditan, lehenengo mailatik, seigarren maila bitarteko gaztetxo guztiak, eta gero bostetan DBH-koak. Hola, orduan, asteartean jainkoak nahi badut, lau terditan, lehen hezkuntzakoak, eta gero bostetan DBH-koak. Hemen elkartuko gara beti bezala erizaten. Jauna zuekin, eta